oso galdera importantia da, eta segun nondik enfokatzen dugun, igual erantzune bat izango zen, ez? Gauza asko hartu aldie kontute, baina laburbilduz, nik esango nuke hautaketa hori zertarako dan, ez? Pentsatu behar dela. Orduen, zertarako irakurri? Azken batean helduok be, nik esango nuke nolabait egiten dugule hor autonarrazio baten bila edo, ez? Aritu edo. Eta orduen gazteek autonarrazio hori egin dezaten ere, hautaketa hori izan beharko da bene-benetan zabala, anitza eta askotarikuek bildu beharko dauz. Eta hori egiteko, helduok aukeratu behar duguz. Aukeratuko genituzkenak eta aukeratuko ez genituzkenak ere. Tesbe proiektu konkretu batzuetan, adibidez lantegiak, irakaslentzako egiten diren formazio horretan, horra liburu hautaketa bat eruten da. Eta exactamente, horre ez da egiten hainbeste, hau liburue bai, hau liburue ez da, haue guztiak horrela begiratute, bai, zer falta da, beti falta da zozer, evidentemente, edo zein hautaketa egiten dozunean jakin bizu, ez, beti zozer kanpoan izten dozule. Baina behintzet, egon daitela hor, bueno, hori. Gure ustez oso importantie, azkenean liburu zoragarri batzuk geratzen dira hor galdute, ez dauelakoan bitartekariaren figura hori, eta liburu igual irizpide batzuen arabera ezain onak edo ezain ez dakite emankorrak dienak, bitartekariaren lanari esker bihurtzen dira, ez dakit, ziprestinak botateko modukoek eta azkenean bitartekaria da obra eta personen artean jartzen den hori, eta guretzako ezinbesteko figura da, eta mugimenduan egon behar du, klaro, ez da balio beti, batez behe nahiko nuke esan, bitartekaria ez dala tekniketan oinarritzen. Egoteko modu bat dala, eta mugimenduen dauena, eta, bueno, hor. Danak, eta askotan ez dakizu ere, nora erungo dotzun zuri irakurketa batek, liburu batek, poema batek, komiki batek, eta nola jakin beste bat nora joango den horrekin, ez? Eta askotan hor dago ere gakoa. Zeharka dauden guzti horiek noberak ikusten dauz hainbat, baina ez danak, evidentemente, hori da irakurtzi, ez? Norberak iten daben hori. Orduen literaturaren barruen, poema baten barruan dozen ari guztizek kolektibuen edo iten dire gehiago, ez dakit, hobeto josi edo, bueno, bai, eskerrik asko hau galdetzeagatik, oso importantia da. Bai, askotan, albuma bera ulertzen da aurrezkuntza edo lehen hezkuntzako etapa baterako zerbait bezala. Eta, klaro, egiten dugune da irakurle galdu. Helduentzako egiten den zerbait ere bada, izen ere askotarikuek dauz, eta gero ere sortua izan arren ez dakit zeinengan pentsatuz, horrek ez du esan nahi ez da nik egokize, edo ez didanik niri esango zerbait oso sakona, gazteagoentzat sortutako zerbait, eta kontrara, eta hori guztixe, eta albuma da zerbait indidana defendatu eta zabaldu, tal cual, igual. Eta poesiarekin agian, bada oso ejemplo ona ere, nola bitartekaritzarik gabe ez da nahi egatzen. Eta nola bitartekari bat jartzen danien hor eta zirikatzen ero, bapatean hor beste gauza batzuk gertatzen dira. Beti ere gauza txikiak defendatuko nuke. Gauza txikiak eta ondo pentsatuak. Hau ez da holan kristone ekintza egiteagatik edo, ez da kriston aldaketa gertatuko, eta hori espero baldin badozu ganera, akabo, ez? Badago, Silvina Giagantin, todo bajo el sol edo liburuen, horrek badauka pasarte bat hitz egiten duena, nola, futbolariak ikusten ari dan, eta bera oso futbol salie da, eta antza oso jokalari ona dauen hor, eta batek esaten du, hau, superrona da, baina gero begiratzen duzu, eta ez da hoiten ezer, beti sartzen du gol bat kasualitatez, azken momentuan, eta esaten du, baina, gerora, beragaz jolastuna denean zelaian, orduntxe ikusi neban, zelako artea zuen, eta nola, simplifikatzea arte handi baten ondorioa den, eta pixkat esango nuke antzeko gauza bat dela bitartekariaren arrakasta.